Kaixo lagunak, gaurkoan Lizarrara, Estella, Lizarraldeko, Estellerriko hiriburua eta zer esan historiako gertakari garrantzitsu askoren kapituluen gordailua dela eta gordailu bizia. Gainera, ikusten duzue, hiriko sarreran bertan badugula Eurobelo bat eta hirugarrenaren ibilbidean aurrera segitzeko aukera eta hiriko kale estuak eta mende zenbaitzu atzera garamatzaten inguruak ezagutzera. Karlismoaren museoa ere bai, ez dugu ahaztuko, Jurramendi ere bertan dugula eta Zumalakarreik ere izan zuela, hiri hau bere gogoko eta estrategiko eta zer esan Zalatanbor gaztelua hortxe guri begira izan ere, Lizarra, Nafar, Erresumako toki garrantzitsua izan zen eta ez dugu ahaztuko, Doneiakue bidearekin batera zer nolako garapena izan duen. Ahaztu gabe ez dugu utziko Donibane Garazirekin senidetua dela eta bukatzeko beste bitxikeria bat, Rokamardurgo amaren erbita edota egoitzare ikus ahal dezakegu sarreran bertan. Badakizute, Katalina Foixekoak inguruaiek ere ondotxo ezagutu zituela, tira, zenbat eta zenbat sekretu historiko eta bizi dauzkan gure Lizarrak. Goazen! Lizarra, Doneiakue bidearen erdiaroko izarra. Lizarrak armarrian 8 puntako izarra du. Nork jakin erromesak gidatzen zituen esne bideko izar ura bera ote den hau. Izan ere, Doneiakueren giroa sentiarazten da edonon. Erromesak, ikurrak, zubiak, elizak eta jauregiak alde guztietatik. Gainera, hango juderiak edo juderiak hiri osoa inguratzen du eta garrantziari dagokionez, hirugarrena izan zen, Tuterako eta Iruñeko aljamen atzetik. Baina argiz Lizarrak askoz ere gehiago du ondo gordea eta gogoan izan erromanikoaren 3 maisulanak ere badituela. Nafarroako erreginen jauregia, Ruako San Pedroko klaustroa eta San Miguel Elizako portada. Baina zenbat eta zenbat garai gordetzen ote dituen gure Lizarrak eta horretarako tarte hartzeak merezi du benetan. Ei! Yeee! Apa! Eixo? Iñaki ze moduz? Ondo, hementxe. Galdetu nahi dizut, zein da Lizarraren jatorria? Zer lehenago, Lizarra ala Estella? Aurretik izan zen Lizarra, eta Lizarra baino lehen, euskeraz hizkuntzak idatzita izan da baino lehen, beste modu batez, garatzen ziren, eta ja idazten direnean, ja nolabait izoztua gelditzen dira, edo garapena askoz motelagoa, dijoa. Hemen Lizarra baino lehen, dokumentu zarretan, erdiaroko dokumentutan, asaltzen da Lizarrara bezala. Baina hori baskoia izango da? Bai, hemen bizi. Orain, zorionekurekin akaso baten batzuk zalantza daukate, ez hori ez da euskara? Tira, euskara duela urte dexente atzera eginda, baskoia, edo eta behintzat proto-euskara bat, ez da? Lizarra izan baino lehen, Lizarrara, zedilarekin izan zen, hau izan zen Lizarra, edo Lizarrara, herri baskoia izan zen, eta garai horretan, 11. mendean eta historiaren tarte horretan,
hasi izan bihurtzen ere Estella, eta gaur egun Estella Lizarra ezagutzen dugu. Estella izen romantzea da, romantze nafarra, hemen euskera hitz egiten zen, eta gero bazegon beste hikuntza bat, zala romantze nafarra. Romantze nafarretik, tor eta latinetik nator Estella, esterreiatik, eta izarrarekin ere lotuta dagoena. Oso bitxia da, hori Estrella eta Estella oso antzekoa direla. Batek pentsatuko du, akaso, izen berbera bi hizkuntzatan esana dela, ez? Hori ondorioztatu dezakegu, hipotesi horren arabera? Izan like Lizarra izarratik etortzea, baina badaude beste hipotesi batzuk. Izan like ere Zuaitzetik etorritakoa, eta Lizarrara, dokumento zarretan azaltzen den bezala, ze hautsirekin, aintzineko auskerarekin esaten badegu, izango zen Lizarraga ere bai, edo oso gertu Lizarragatik. Hemen Lizarrate, hemen Lizarraga, Lizarra Zuaitzarekin toponimia asko dago, hemen Egaren meandro hontan Lizarraga asko daude, eta izan like hipotesi hori. Zuaitzetik etortzea izena. Baina ez dira baztertzen besteak. Hiri izarra niri poetikoki asko gustatzen zait. Hau da, Euskal Herriko hiri izarrenetako bat, edo Forua izan zuen lehenengo hiriak. Ez da ez txantxetako kontua hori? Ez, hori egia da. Hemen etorri zen Forua lehenengo aldiz. Eta lehenengo aldian ere Europa mailan. Aurrekari Foruak izateak esan nahi du kompetentziak dituzula, eta zure sosak ere badituzula, ez da besteak beste? Bai, garai horretan hemengo nekazariek bazituzten beharrak, baino Foruari esker ere lortu zituzten eskubideak ere bai. Eta horrek sortu zuen beste eredu bat, eredu komertzial eta urbano bat hemen hasi zela garatzen. Auzo hontan gainera, San Martin auzoan, edo San Martin burguan, gaur egun San Pedro auzoan. Hori galdetu nahi nizun, zegia da, batitik egak zeharkatzen du hiria, baina Doneiako bideak ere bai. Eta pentsatzen dut hori ere hiriaren garapenean eragin handiko kontua izango zela, garaiko jarduera oraindik ere gehiago areagotzeko, edo behintzat bai bideak eta baita hiriak berak ere elkar elikatzeko, ezta? Bai, erabat. Hau izan zen motor ekonomikoa, Jakoeko bidea bihurtu zen motor ekonomikoa, hiriarena. Hemen etortzen ziren erromesak, hori Nafarroko erregeak ezarri zuen bide bakar bat. Leno, hori baino lehen, bazeuden bide asko egiteko erromesa, baino garai horretan ezarri zuten, hasiera baten pasa behar zen Zaraputzetik, badago hemen komentua, eta monjeek nahi zuten bertatik pasa, hau da bilatu ertatik Jurramendirat zuzenian, baino Nafarroko erregeak esan zuen Lizarratik pasa behar zala, eta horrek aldatu zuen hiriaren historia erabat. Horregatik Lizarra hasi zen ere izaten Estella Lizarra, gaur ezagutzen dugun bezala. Zentzu horretan, mende ezberdinak aipatzen ari gara, arrastoak hemen inguruan ditugu gainera, 3 gazteluren arrastoak ditugu. Bai. Aipatu duzulako Nafarroako erresuma, baina ondoren Gaztelako inperioaren zera ere badator. Ze arrastoa dauzkagu inguruan, eta gazteloen izenak ere benetan bereziak edo ez dakit, ez dira ohiko izenak edo guretzat behintzat ez dira ohikoak. Bai, ez dira ohikoak. Eta gainea, gauden tokian gaude horren epizentroa nolabait, Hemen badu zaharrenak izango ziren Lizarrara eta Gaztelu nagusia, baita ere dokumentu batzuten azaltzen da Zalatanbor bezala, baina ez dakigu zehatz-mehatz Zalatanbor bat den, biak diren, edo Gaztelu nagusiari deitzeko beste izen bat den, eta 3. izan zen Belmetxer. Handitu zenean hiria, bidearen logika jarraituz, erregeak sortu zuen beste Gaztelu bat hori zaintzeko. Pixkatan handitze hori zaintzeko. Baina zaharrek nahi dire hauek, eta justo kokapen hontan gaude erdian. Arrastoak ez daude, bota zituzten, Nafarroa konkistatua izan da gero, zigorra bezala, eta baita paradigma aldatu zelako, Iruñara eraman zituzten hemengo harriek, eta zigor bezala, matxinada saiesteko, hemen gertatzen ari zirenak, bota zituzten gazteluak. Bi hauek eta 3. ere bai, eta garai horretan desagertu ziren. Baina oso kuriosoa da, ze bada gauza bat ez dagoena, gaztelurik ez daude, baina memorian existitzen dira, aipatzen dira, elkarrizketan azaltzen dira, indira lanak, indira induzketak noski, hemen jakiteko nolakoak ziren, eta oso presente daude memoria kolektiboan gaur ere, gaur egun ere bai.
Ikusi alduzu edo entzun alduzu, kontatuko dizut etzinela asko, etzinela aski, etzinela aske, etzinela erdin baizik eta azken, etzinela goitik, etzinela zutik, etzinela. Ene bada, zenbat eta zenbat kontu gordetzen dizkigun gure Lizarrak. Eta horretarako tartea hartuta, izan pedalei emanaz ala oinez, bada tarte on bat. Bide horretan, aurkituko dituzue duela mende hainbatetako historiak gordetzen dituen eraikin sorta, baina gaur egungo kontuei erabat lotutakoak ere bai. Gaur egungo merkatariak, egungo artistak, egungo jendeak, eta baita egungo Lizarra ere. Zeko gai ezinela busti, ezinela pizti, etzinela behartzen bezain basati. Aintzina, ahantzi ezina, pentsatzen hasten naizenero, erotuko naiz pentsamendua. Etzarela salgai, etzarela zer nahi, etzarela orain ez eta gero bai. Etzarela aio esateko jaio, etzarela bakarrik bitele saio. Etzarela botedun pilotak izki, etzarela ezabatu aurreko izki. Etzarela neurtzen, etzarela urtzen, etzarela bielkarrizketan laburtzen. Aintzina, antzi ezina, pentsatzen hasten naizenero, erotuko naiz pentsamendua, erotiko da honezkero. Zarela koska bat, zarela mizka bat, zarela uzkadaka ogi koskor bat, zarela uste bat, zarela pastel bat, zarela este bat, kanpoan puzkaka, zarela eskuin bat, zarela... Ze komunitate ezberdinek osatu izan duten mendeetan zehar Lizarra? Bai, hemen gertatu zen gauza bat oso garrantzitsua, Iruñan gertatu zen bezala, hemen sortu ziren burguak. Hiriaren egitura zan burguena. Bazeuden batez ere 3 burgu. San Martin burgua, Okzitaniarrena, edo Okzitaniarrek sortu zutena, lehenengoa jaso zuela forua, Nafarroko forua, Lizarrako forua, bigarren burgua izan zen San Miguelkoa, hau ziren Nafar nobleak, batez ere, bere jauregiekin, bere lurrekin eta bar, eta txiroena, xumeena izan zen San Joan burgua. Eta gaur egun hori da foru plaza eta erdigunea, baina garaio horretan izan zen xumeena, handiena eta xumeena. Eta egitura honi esker, hainbat kultura, hainbat komunitatea bizi ziren elkarrekin hiri baten. Bakoitzak bazuen bere gobernua, bere foru propioa, lehenengoa San Martin, bigarrena San Miguel, hirugarrena San Joanena, eta bakoitzak bere harresiarekin. Harresiak ez ziren, hemen esan gertatu, Iruñan gertatu zen bezala, erasoak ez ziren gertatu. Baina bai oso importantea zen jakitea etxeak nun zeuden. Territorioa gehiago zehazteko, ez da? Burguan barne edo kanpoan, depende etxean nun zegoen, zeuden eskubide batzuk edo beste batzuk. Orduan oso garrantzitsua zen jakitea zure etxea bazegoen barruan edo kanpoan. Orduan hemen harresi sistema oso handia egon zen, baina ez ziren harresi defensiboak ulertzen ditugun bezala, ziren nolabait markatzeko mugak. Aipatu dugu foruen auzia, zeinen garrantzitsua, karlista datazkite burura. Garai horretan ere, akaso ez dugu behar bezala sekula ikasi, karlista da ezberdinen aro, ezberdin horien arrastoa, akaso benetan garrantzitsua zelako ulertzeko, bai ondoren egan etorretako, bai gerra zibila, eta baita aro politiko garaikideagoa ere, ez? Museo ere baduzu, hemen? Bai, hemen hainbat museo daude kale honetan, karlismoaren museoa, Gustave Moetu museoa, eta kulturetxea, hor erakusketa daude, eta karlismoaren museoak kontatzen du nolabait, edo jasotzen du, 2 mendeoietan segertatu zen. Eta zergatik Lizarra, Lizarrar egon zirelako lotura handiak edo handienak, karlismo eta hiriarekiko. Hemen hau pasa zan izatea hiri referentea nolabait. Batez ere bigarren gerra karlista. Baina zergatik? Hemen gertatzen hainbat kontuengatik. Hau izan zen Euskal Herriko hegoaldeko muga, hori alde batetikan, edo foruaren fetxarako edo pixkate hegoaldeko muga, eta baita ere, Lizarra orain gertatzen den bezala, da hiri txiki bat oso ongi txertatuta, integratuta dagoena landa eremuan.
Lizarraldea oso eremu zabala da, eta hiria txikia izaten oso integratzen da eremu honekin. Orduan, ematen dira zerbitzuak lurralde handi baterako, pixkat herriberatik mendiraino. Garai ez garai, gerra zibila, frenterik ez zegoen, Nafarroan, baina hildakoak garai hartako populazioa zeintzen aintzat hartuta, genozidio bat. Lizarra etzen libratu horretatik. Fortunato Agirre bera ere, alkate zena, jabetu zen, lehenengotarikoa ez, abisua ematera joan bai, baina bere biziarekin ordainarazi zioten. Bai, garai horretan izan zen alkatea, Fortunato Agirre zen lehenengo reprimitua, lehenengo fusilatua, atxilotu zuten, eta alkatea abertzalea esango dugu, gainera, ezta? Bai. Garai horren gizartea ulertzeko, ere aipatu behar dugu ere bai. Eta baita hemen Lizarraldean errepresioa izan zen oso handia Herriberan, batez ere. Lurralde osoan, hemen orain Gustavo Emaitu museoa dena izan zen Gartzela garai horretan. Eta bertan atxilatu zituzten hemengo hainbat herritar eta fusilatu zituzten ondoren. Eta badago plakatxo bat horren museoan aipatzen duna gertaera hauek, baina batez ere Bortitza hemen Lizarraldean izan zen errepresioa Herriberan. Herriberan gertatu zena oso larria izan zen. Zarela baratzeko sagarrondoa, zarela mona bat busean kolatzen, zarela kola bat zatitxoak batzen, zarela zatiketak kalkula gaiun, zarela kontzertu gaua festan ilun, zarela naizen nuen ta egin etzen 20.000 gauzen zapore lizun, zarena idatzita erakutsi nahi nizun izuak entzen ikasi genezan, etzinen horrek behinta berri sortzen duen paralizazioa kendu dezan. Pentsatzen hasten naizen erotuko naiz pentsamendua erotiko da honezkero. Aintzina, ezina pentsatzen hasten naizen erotuko naiz pentsamendua erotiko da honezkero. Zein da gaur egongo Lizarra? Bai, oso garai desberdinak izan ditu hiriak, baina badaude gauza batzuk errepikatzen dira, historian zehar. Bat kutsu komertziala, oso hiri komertziala da, Erdi Arotik onera, pentsa ez gaudela bakarrik Jakoko bidean, baizik eta gaude Nafar arratzan, justo erdian. Hemen biltzen dira Herribera eta Iparra, orduan hemen biltzen dira bi tokitako produktuak, haragia, gaztak eta Herriberako produktuak. Hiri komertziala da Erdi Arotik onera, oraindik jarraitzen du izaten, eta garai historikoak zeharkatzen ditu batzuk oso importanteak, eta batez ere Erdi Aroan gertatu zena, orain aipatu duguna, gero Karlistadetan ere gertatu zena hemen oso importante izan da, eta hiri komertziala izaten, eta zerbitzurako hiria izaten, hemen badaude hainbat arlo industriala oso garrantziak direla. Alde batetikan, igual gehiene izan da beti imprenta, imprimitegi asko eta oso ospetsuak egon dire hemen, eta jarraitzen dute izaten, eta Salbat egon dira hemen Grafikas Lizarra, Grafikas Estella, eta beste hainbat imprimategi oso ezagunak eta handiak, eta pixkat arlo industrialean hori da potentena eta ezagunena. Baina bai, hainbat ertz ditu hiri honek eta ulertzeko jarraitzen du izaten oso hiri txikia oso ondo integratuta landare muguntan, eta hori da niretzako ezaugarri importante bat, ez? Edozein kasutan, Ega ibaiak zeharkatzen duen hiria da, esan genezake, Lizarrako hiritar garaikoenena, lehenengoa, edo zarrena, mendiekin. Aurrenekoa, edo Lizarrarentzako zoko hau sortu zuena. Bai, hemen Ega ibaiatik dator Arabatik dator, pixkat horre serra guztiak pasatzen, eta gero hemendik Herriberarantz dijoa. Eta hemen sortu zuen meandro politxau, eta meandro hontan, edo zulo hontan, dago hiria. Aurrezio, seguraski Lizarrara izango zena, egongo zala Malda hauetan. Maldetan. Gero hiria handitu zenean okupatu zuen ibaiaren zatia.
hau da. Herriberak. Beko aldea, eta uholdetan... Hori antzematen da. Hori da, uholdetan ikusten da ibaiaren eremua dana. Baina, bueno, hemen beste hiritan bezala ikasi dugu bizitzen ibaiarekin ondo. Bukatzeko, ibaiaren bueltan bada parke eder bat, Los Llanos deitzen duzuena, gaur egun, eta badu ezaugarri propio bat, ez dakit noiztik, baina akaso beste tokietan guztien eskura zegoen parkea, publikoa, ez da ohikoa izan, ez dakit, nahiko kontu feudalak izaten zirelako, aberatsentzako, goi klasearentzako, eta hemen aldiz, Lizarrak beti izan du, toki privilegiatuenean dagoen parkea. Bai. Eremu hontan gainea nahiko maldatsua da, nahiko menditsua da hiriaren eremu hau, eta ordez hor sortzen den eremua oso laua da, eta oso aproposa. Parke publikoen historia oso laburra da. Batez ere, hori parke publikoak bihurtu direlako publikoak azken mendean, joan den mendean. Baina, hemen badago historia bitxi bat. Los Llanoseko parkea eremu publikoa da, Erdi Arotik, Nafarroko erregeak ezarri zuen hori probestu behar zutela hemengo biztanleek, batez ere San Joan Burgoen biztanleek, ez zutelako hainbeste lurrik eta hainbeste baliabiderik, beste Burgoetan bezala, eta oso lotuta dago parkearen historia Burgo honekin, eta oso bitxia da. Beti horra izendatu zuten Zumalakarregi generala, beti hori garai horretan, Karlisten garaian ere izan zen eremu zabal bat, eta horregatik probesten zuten ariketak egiteko, eta izenpeak egiteko, eta bai, hemen Lizarran oso lotura handia dakagu historiarekin egia esan. Hemen kontatzen ari naizena, edonork badaki, oso loturik gaude gure historiarengan. Lizarrak eraikin historiko ugari ditu bai, baina historiak eta historikoak ere badiren berdegunak ditu hiri eder honek. Los Llanos parkea esate baterako, Ega ibaiak eratzen duen meandroan kokatua hiriaren biriketako bada, edo hiriaren birika da. Luxua da hango zuaitzen eta berdegunen artean paseatzea. Eta noski, Basko Navarro trenaren bide berdea nola ahaztu? Lizarra eta Bergara lotzen zituena, edo lotzen dituena. Eta Gasteiz aldera joateko bide berde paregabea. Aukera paregabea esan da bezala, Estellerria eta hango kultura ondarea bertatik bertara ezagutzeko eta baita trenaren inguruko ondareare. Ikusi besterik ez duzue, bertako geltoki ederra. Bustita jaio eta bustita joan. Esango dugu, duela milioika urte batzuk, Ega ibaiak egindako lanari esker sortutako gune honetan eraikia. Anitza, kultura baten topalekua, Doneiakue eta bestelako bide komertzialen elkarrunea, iparraren eta hegoaren arteko puntua, foruzalea, abertzalea, modernoa ere bai, ezta? Parke publiko hau inork etzeukan garaietatik ere mantendu delako. Hondartza bakarrik falta zaizue? Hondartza falta zaigu, baina badakagu ibaia horretarako. Baina garai baten basegon hondartza ibaian bertan. Bai? Oain harrietan maiatzen gara, baina garai bat... Konta guzu, interesgarri iruditu zait, hondartzaren kontu hori, ez dakit, urgazirik ere izango duzu orduan? Urgazia ateratzen da justo zonalde hortan. Pentsa gaudela diapiro baten, eta eremu hau sortu zen geologikoki garai horretan, diapiroaren garaian, eta urgaziak ateratzen dira ibaira, zuzenean, eta garai baten, pixkat hondartzaren... Batek pentsatu zuen urgazia izan da,
Hondarra ere badugu, zergatik ez... Kontxara joan gaitezke, baina akaso barko badaukagu, ezta? Bai, garai zehatz bat da, hori hondartzen fenomenoa sortu zenean. Esango dugu Belepok garaiko, ez? Baina tira, horrek ere esan nahi du, garai hartan ere, turismoaren sorreraren puntu horretan, erdi klasearen loraldi horretan, hor ere Lizarrak bere tokitxoa bazuela, ezta? Eta dokumentatuta dakau, badaude argazkiak, hor ikusten da argazkitzarretan zubitxo bat, eta hondarra ekartzen dutela Kantauritik. Navarra maritimatik, akaso? Bai, eta esaten dira kondairak Donostiatik ekartzen zutela, hondarra, bertan sortzeko hondartza, eta bizitza egiten zen, asko, hemen ibaiak leku guztietan bezala, ibaia egun batetik bestera aldatu zen, kutsatu zen eta bizitza aldatu zen, aldatu genuen bizitza ibaira begire egiteaz, bizkarra ematera. Baina hori baino lehen bizitza oso estua zen hemen ibaikiko, eta hori ikusten zen, edo islatzen zen hondartza hontan, eta beste ohitura batzutan. Edo zingasutan berreskuratu duzu akaso harremana, zertxo bait ibaiarekin, ezta? Lagundu zarete? Bai. Askoz garbia dago orain ibaia lehen. Beste bizi badauka. Bukatzeko, aipatu gabe utzi dugula, zegia da, kostalde aipatzen aritu garela, Nafarroa bera, baina Arabatik oso gertu gaude. Lizarrak horretan ere bere indarguna izan du, ezta? Bai. Lizarra eta Gasteiz oso loturik egon dira, hamarkada batzuk, trenaren bidez, treniko deitzen zitzaiona, eta tren horrek aldatu ditu bizitza asko. Lotzen zituen biri hauek, Gasteiz eta Lizarra, eta gelditzen zen herri txiki guztietan, eta ardatza moduan funtzionatu zuen denbora luzez. Eta gero desagertu zen, orain bere geltokia da bus geltokia, jarraitzen du izaten begeltokia, baino busetarako, eta desagertu zen tren hori, baino oso importantea izan zen hemen. Esan pasatzen hola askar, zeharkatzen zuen, eta gelditzen zen, eta lan egiten zuen jenderako. Hiri ederra eta esanguratsua da Lizarra. Lizarraldeko atea zabaltzen diguna. Urbasa handia urederrako ibilbideak ditugu gertu, trenbidearen bide berdea Araban barrena Gasteizaino nahi izan da, Irantzuko lurrak, Lizarrak mendeetan zehar garapen ekonomiko eta kulturalean Ega ibaiaren ertzean garatutako toki ederra erakusten digu. Ondoren helduko zen Doneiakue bidearekin batera, komunitateen aniztasunean garatutako hiria gainera. Egungo Lizarrak badu aitzinakotik asko, baina egungotik ere bai. Plazerra izan da, gurpil gainean, Lizarraldeko gune garrantzitsuna den honetan egotea. Barnean sentiarazten bizitzeko Kaixo lagunak, heldu gara gaurko etaparen amaierara, Lizarran hasi eta Lizarran bukatu, eta zenbat kontu interesgarri, geuri ere geratu zaizkigu beste baterako, baina tira, gaurkoan behintzat atera diogu zukua, baina agurra toki berezi honetatik, diapiro honetatik, badakizue ur gazia, duela milioi batzutako arrastoa oraindik ere bizirik dela, milioi batzuk atzera eginda, akaso Lizarrako benetako lehenengo biztanlea diapiro hau bera izan zelako, edo akaso Ega ibaia.